Bueno, lanian hasiko da eta jarraituko hitzeiten. Bueno, ingo duguna da, opil kataluniar bat barazkiekin. Hau azkenean da pizza antzeko bat ingo du. Pizza hori bat, baina erabiliko du hortako irin integrala. Gero hemen daukat legamia, hau legami freskoa. Eta hau ingo duguna da, oin apur bat hartu eta urarekin, urrepela daukator. Urarekin da iringo jarakada pare batekin, nastu ingo du eta utziko dugu, ba ingo dana fermentatu, hasi ingo da. Utziko toki epel batean, sukaldean, ordu betean ero, epelduko zaigu. Eta gero gainerako irinakin nastuko du eta horrekin ingo du pizza hori bat. Pizza hori zein dugu, tomatea jarriko dugu azpian. Eta ero ingo duna, kuiatxoak, tomatea eta porrua gainetik botako dugu. Xerratan moztuko ditugu. Eta ero holan polipolita jarriko hemen orea eta izango zen azkenean pizza antzeko zerbait. Baina hoxe, barazkiekin. Bukatzeko gero, botako dugu sesamo pixkat eta gainetik. Eta ero hemen dauzkat, germinatu batzuk. Gainean, apaintza, politiko bakarrik. Orduan, jarri zut, eskua beharko dituzu, zure labanakin ez daitu, jarri nahi ba espada, eta hemengo trabankulonekin, mandolinakin, nik uste tamainontakoak ondo daudela. Orduan, hartu eta kuiatxo guzti hau, hone iristen zaenen, kontuz, Bietza moztua. Bai, bietza moztua, ze bestela federazioko getorriko zaizkit, eta haitu beharko diet, eta hemen jun botatzen. Hirurak utziko izkizut, kenduko diet hauei ipurdia, eta hori mozten jun. Ondo ez? Errexa? Holako tramankulu bat etxea. Erosi hori ondo etortzen da, profesionala modu mozten. Hau bortxe, eta hau nik atzikalde eraman guta, tomatiak da. Eta jongo naiz, orea egiten. Eraztuna kanpora, erlojoak endengo dut. Eta, pixka bildu, eta esan dakoa, jarriko duana da hemen. Goiarakada pare bat, irina, bat, eta bi. Eta legamia apurtu ingo duena, ondo txikitu. Gero betxen inberrozu, taldeko entzako. Beste, zenbatzea, bueno, oine, aiza, Europako txapelketa prestatzen aizara, ez? Bai, hori da, Europako txapelketa daka okainean. Eta gero abuztuan munduko txapelketa Txekiara Republikan. Eta, bueno, bi txapelketa izango dira denboraldi hontako helburu nagusiak. Bai. Eta hortan nabil, horrena, bueno... Entrenatuta nun itxuzu hemen, ero, zu Espainiako selezioekin zabiltza? Hori da, bueno, Espainiako selezioekin batez ere negu hontan Sevillan izan geha. Bai. Eta guain da berri partia, Madrien ingo du preparazio zatirik handiena. Gero maiatzian Asturiasera goaz. Eta, bueno, begi esan toki guztitatik dutela pixkat. Gutxi bera, kondizio klimatikoak nundian hobiak, horiek bilatzen. Ezkenean, neguan, eguraldi txarrakin, eta hauretan hotza handia pasatzen da, oso desagradablea da. Bai. Eta, bintzat, adibidez, Sevillan izan gehanean neguan urtarria, hotzaia, guardian 20 gradu ite zituen, eta goza... Aldea da, horrela hemen zumaian ibiltzia, ez? Eta hori entrenatu nun entrenatzen zuen? Kanal artifizialak dira, errekan, ibaia, itxason, nun entrenatzen da, normalean? Urtegietan, hori da, urtegietan normalean, txapelketak urtegietan izaten dira, urgeldietan, ezin da... Entrenatuta hori, ibaietan lezuin, baina, ibai baten, berreka baten azken zinean, beti korrentia daude eta zaiagoa da, denbora bilatzia, da hori dana. Orduan, gu beti bilatzen deuna da, ur lasaiak izatea da ur geldiak. Osa, bi presa, eta itxita gotia, eta hori, toki korena urtegiak dira. Bale, guk hemen, hau, aurreratu dizuet pausu hau, eta hemen ekarri dut, lehenago jarri dut, eta hori fermentatuta daukat. Orduan, izango zen hori plastikoarekin itxi, gutxi gora era, ordu batekin ero ikusiko zuet, toki epel batean jartzen baduzu sukaldean, arrotuko zaigu, eta hemen gertatu da moduan, ingo zaiguna da, geratuko zaigu dana barrutik burbuiak inda betia, zego azkenean legamia biziri dago, eta hor daudenak guztua, saltoka, erki moldatzea izorrekin, horrekin, perfecto. Normalmente beti zumaiarra ekartzea junean ona, olagarrua prestatzen dugu, olarrua. Baina, gaur pixkat aldatu nahi dugu, eta gira, ikusi, hau geratu da lan txikle antzeko gauza likatxu bat. Hemen, gehituko dio hoi, ingo duna da, hau,
hemen bertara beste irinarekin gehitu. Gero, botako dio bertara oliba olioa. Ez dut esan lehen azukrea bota behar nuen. Ari, azukreko jarakara txiki bat bota behar zaio, Azukrea, honekin nik zerbait astute zitzai dela. Oliba olioa, eta gainerako ura gehitzen dugunez, pixkanaka. Eta hemen ingo duna, pizza orea, hau izango da. Edo zein pizza egiteko balio digun orea, Taldekidea nungo da dituzu, nio? Adibidez Rion izan ginen laukotian, Bai? bi Galiziar, Montebederakoak eta beste bat Asturiarra, Gijongoa. Eta, kontatu pixat esperientzia. Aurrena Riora joan baino leheno, ze moduz izan horre klasifikatzeko, lan asko, ORS... Oso horra. Bide esan momenturi, ziklo olimpikoko momenturi gorrenako izan zian, zailkapen probak. Bai. Ze azken finean, pirau izuman oso plaza gutxi daude. Zailkatzeko aukera bakarra genuen, aurreko urteko 2015ko munduko txapelketa. Bai. Eta gure kasuan, lehenengo sorti Europearen artean sartu berginen mundial hortan, eta basek egun, ezin genuen kalegin, ze, etzion beste aukerarik, lauretako guete matek, lesio bat, azken momentuan, edo gastroenteritis bat, edo zer gauza aukiezkeo, katarro bat, lau urteko lana basek egun, Horrezta egoten gero ordezkorik ero? Ez da ordezkorik. Zarete lauak eta... Eta gaina beste bat sartu eskero ere ordezko bezala. Ez da berdina. Ezken finean gu laurok osoko penetratu da daude, ordu pila bazkau gainean. Eta koplazio aldetik beste bat sartu eskero, ez da berdina izango. Ordu asko beharko benituke, berriro behakin koplatzeko, berri zoitzeko, laurok parla berdina izateko. Eta, hori da... Hori da zaiena, hori, da nik uste ziklo olimpikoko momentu txarrenak, ja behin lortu zenutenean plaza, ja lasaitu, ja izan zen, oin ja gozatzea. Hori da, gaina zorionez, nola munduko txapelketa hori, aukera bakarra zen, baina urtu beteren notio zen. Eta, basik ikun, behin plaza lortu eskero, urtu oso bat zekagula olimpiada prestatzeko, behin plaza lortu eskero, lasaitasun hori zekagun, ze, badakigu, ez tekirlari asko, azkenengo momentura ibiltzei jala, zailkatzen ez. Guk, sorionez urtebeteko prestaketa izan genuen, eta, oso urto politia izan zen, izugarrizko helburuakin, joko olimpiko batzuk prestatzea, eta, asko disfrutatu genuen, bai bidean, eta gero bai bertan, bai. Bai, ez? Eta bertan, zer distantzi izaten da? Kilometro bat. Kilometro bat. Hor, estrategirik ez da, ez? Bai, Eta garrantzitsu da. Bai, ez da toperazi, o... Toperazi, bai, salida, alik eta azkarri jarri behar da kalaua martxan, baina behin abidura puntu hartuta gero, horrek estrategia on bat planteatu behar da. Ze, zintza motze gigatu, baina ez luze egire bai, Eta hori kompetizioan bertan erabakitzen duzu, ero ja lehenagotik esaten duzu, hau gutxi gara ikusita noren ze aurkari euskagon, plana preparatuta eramaten zuen? Lau urteetan laurok elkargin ibiliga, bai Europako eta munduko txapelketa guztietan, munduko kopetan, eta txapelketa guzti horietan ikustako rendimendua ikustako ero, bestine rendimendua. Baina denak ezagutzen zate, ez? Orduan, estrategia bat, konsensuetara ematen duzu aurretik, eta no pasek igun zein bergenun, zer rimota jun berginean, zenbat palada minutuko bosteun arte, bosteunetik zazpireunea pizka bat igote genuen, dana ikustu dut azean. Eta gidatu hori horrek timoirik ez dauka, ez? Bai, horrek timoia lokua. Lehenengo postu handi joanak, hanka hartian makil badaka, eta makil horrekin, barkoaren popan dakagun lema bat, moitzen du. Hori, eskerra emateko, zuzen joteko zuzen, eta, ziagoak eta mateko, hankakin eskerra moitzen du makil hori, eta orduan, kalauak buelta mateko. Eta gero, zein jun aurrian, zein atzian, badauka ze ikusia, indar gehiago daukana nundoa, hori... Bai, hori entrenatzeak eta erabakitze dute, baina bai, badaka... Traineruan hori badauka, zentzu, normalen indarrekoak erdian joten dira... Hori da, kalauan ere, bai, adibidez, lehenenko postan di joanak, bera marka da, gu marka ditzen dugu, berak markatzen du erritmoa, berak erabakitzen du zenbat... Hoi izango zen hankeko, ez? Bai, da.
Estropaetan, eta? Eta, adibidez, ni azkenengo postuan joala, laugarren postuan, nire lana aliketa indarra egin sartzea da, eta patioak sartu indarra bukatu arte. Hau ja, bueno, ematen duelako nola da. Hori topiko bat izango, baina Euskalduna beti indartzua, satzean, indartzuena, Euskalduna gorren fama. Bai, fama dakau, da, nire kasuan bintzat talas izan zen, entrenatzaileak aziratik ja laugarren poston jarri zidan, eta egia esan bizita zuan posto hortan jun naiz, eta ni komoduen sentitzen zen posto da. Ni batikoak sartzea gustatzen zait, eta sartu, indarrak bukatu arte. Zenba denbora egiten zuen, kilometroa dino? 2 minututa 50, 32, hortxe. 3 minututik bera. Espera. Korrikan baino, ne? Bueno, ez korrikan ere, 1000 askarra egiten da, baina... Bai, nik nire kilometro askarrena 250ean, ez 250ean indaukat, eta... Zuela usa, Haukin erresa. Ez, erresa ez da. Eta, bueno, esan duzu, horre, bakarrik selezioak iriltzeza, gero bakakarka ez duzu konbititzen inon, edo... Bai, Espainia mailan dian txapeketa guztietan, ni itxasgainekin, Zumaiako klubakin juten naiz, eta hor bakarrik duten naiz. Eta hor ja, ez da kalauan da, ez bakarrik bakar. Ez, bakarrik duten naiz. Bakoitza bere klubakin parte hartzen du, eta taldekako dian klubeska dian txapeketa guztietan, bakoitza bere klubakin, eta ni nire kasuan itxasgainekin, baka batian parte hartzen. Eta selekzioan zure taldekide dianak, orduan zure aurkari. Eta, nola gehatzen za, hoien gondera? Ondo, esan ondo. Bai, irazten diezu... Bai, normalen, bai. Bueno, orduan, errespeto. Gehienetan, bai. Bai, Bueno, hau, listo, gutxi gora era, horrela. Eta bain duguna da, tomatiak ez dakit, enekin nola moztuko zituen, horreilik, mozko garbituko lehenengo. Eman pasada pare bat, tomatia abertzen mozten duen ero, Mozte aldu. Pixkak gogorrak hartu nitu nahi eta... Bai, ez? Bale. Orduan, egin ningo duena. Zu, tomatia mozten. Bai, segi tomatia egin. Eta niko ningo diona, hori esan dakoa. Tomate... Prejitu tomate salta. Ez, utzi horre gainean. Da, ero jarriko, bai, ze... Banan hemen politxo jartzen junbar gara. Orduan, tomatia jarriko diot hemen, bidik, ez? Eta hau probatu etxian, inbar duzu etxian, ze hau benetan goxua geratzen dara, Eta irin integrala ez baukazue, irin normalakin ere berdina, Eta inungo arazoik. Zenbat egun egon zineten zuek, Rion? Gero aukera izatzen nuen zerbait, zuek, azkeren, nola, postua zelan geratu zineten? Bosgarren. Pena hori daka, esken finean ez ginen nire denboarik ezer ikusteko izan. Kreen pan de azúcar nahi nigo, Cristo de Corcovadore nahi genuen nigo. Baina gu justu piraguismoa azken bigarren egunean izan zen, larun batian. Gantian ja joko olimpikoak bukatzen zian, eta astel nortan ja buelta egiten. Gu larun bat arratzaldian izan genuen finala, bosgarren izan gineala. Larun batian bi olimpikara bueltatu ginean, afaldu genuen, loin. Gero igandian Kopakaban ondartzara jun ginean. Han paseotxo bat eman, eta jazta, da gero eta jaztelenian buelta. Claro, ze, han egon zineten egunetan, entrenatu bakarrik egon zineten, da, egon zineten, buru belarri, zuenea. Bai. Labanak ningo dut, ze ikusten dut, bai, horrekin dana txikitzen egia dela. Eta horrekin, nahi bazu oin zujun, eta imar dana, bat, hau, hemen, hau, atzera gura ez dut behar ja, eta da, jutea, hori txandatzen, Bat. Tomatea jongo naiz mozten, utziko izute tomatea hemen moztuta, eta... Vale. Txugun. Vale. Eta ni tomatea. Holako da hori gertatzen da, ni inoiz gertatu zai baita, ni biltzen naiz mendiko lasterketa luzetan. Eta baina ari gara programa berri bat grabatzen ETV-rako Txiloe. Eta da, hori egiten du bidai bat munduko toki ezberdinetara. Pixkat grabatu, bertan, pentsa, Brasilia joan ginen, erakutsi pixkat hango kalea, giroa, gastronomia pixkat. Brasilien jende oso majua, Bai, ez? Bai. Zein ikusten zenun kaletik, zerbait galdatzen zenun, eta jendia ziratik beti laguntzeko prest, oso simpatiko. Taxi bat hartzen zenun, taxistak ere bai, oso majua, oso jente... Gomendatzen diaz orduan jotea. Bai.
Zu bultatu zara? Ez, nahiz bultatu, baina bultatzeko hau egin geratu naiz. Egia esan, sorpresa agradele bat jaso nun, oso jende... Jatorra ireikia, oso majoak. Bueno, apuntatu, Alberto? Apuntatu, Brasilera jutea nahi deula txiloekin baita, Guk egiten duguna hori da, eta gero lasterketa bat egiten dut, ultra bat, 60 kilometro, 74, indu itxudana da, bat 64koa, eta ez da 78koa. Zu forma zaude, Bueno, bat Belgikako irazi nuen, da bestean 3. gatu nintzen. Eta hor txarrena bat duzera, juten gara, kriston jatetxeta jatea. Pero ez da gizek, Belgikan egon, eta garagardo pila bat onak eta, zen azkenean programan gastronomia garrantzitsua da, baina, eta gau, ni lasterketa neukan, eta ez zinean txintxo, niko txintxo, ez zinean nahi beste eran, eta pena horrekin gatu nintzen. Einbarko benua formatu aldatu, lehenko lasterketa eta ero grabatu gastronomiak eta leku turistikoa eta dana. Eta zuek be bidai jatekoa eta ezingo zenun bertakoa probatu. Zuke azkenean, garbi jan. Bai, Bila Olimpikoa oso ondia da, dariztezea da. Eta hango jankelan, janari tipo ezberdin pila dazkazu, iztezea, italiarra, japonesa. Ez da inok esan zion, McDonald'sa topea oten zala. Bai, McDonald'sa ere bai badago. Eta hori topera oten zala beti. Gu saiatu ginen azkenengo gunean juten, justi gande hortan, final esan genuen urrengo gunean. Bueno, ya que hemen gauden, McDonald'sa jungo da, se gaina kreditazioak ingratis izan. Eta izugarrizko kola zehon, kaleraino, martxoen genuen, falta zara. Ka, jendeak esan oso, ja azken eduna, baina aprobetxatu, eta... Zekizi matila beten joa zaintzen, bueno, ya horputak eskatu desun pixka, txerriki pixka jatia. Bai, jendeak hori da, ikuste bakarrik, hori da, azkenengo, bueno, bertan zebetenea, baina bidea da, zuk esan duzunan lehen luzea, zuek olimpiarra jokoa, bueno, oina zizate ja, gutxi gora era prestatzen 2008koak. Bai, hori da, azken finean, gu tarteko beste helburu batzu dazkau, deala Europako txapeleketak eta munduko txapeleketak, baina, bueno, kirol miroretariak azken finean, olimpiadetatik bizikia, eta badakigu, nahiz eta munduko txapeleketak izan tartean, begia da burua, Tokio 2008an dakazu. Azken finean, bizkanaka bidea egiten aztezea, mutura sartzen bai selekzioan, bai barko ezberdinetan, eta, basiratik hasi bertzea onda. Eta, nun ibiliko zen Tokio nebakizu? Kalauan, okabian, o indik ez dakizu? Guandekan guantxasiga serio entrenatzen, serio urritik, baina proba garrantzitsuak eta egiten, guantxasiga, udaberri hontan, eta, selekzioa egitari izaten berdiozu, bat abestekin probatu, arekin onda koplatu, guandekan lan asko egiteko abertikan. Bale, guk hemen gutxi horera, hau, bakoitzak ikusten, jarri gehiago, gutxi hau, bakoitzak ikusten du, zenbat nahi duen. Porrua bota dio gero xerratan gainetik, gatz pixkat, eta botako dio dena sesamoa ez da txigortu da, orduan sesamoa behoin botako dio. Eta labea, 220 gradutan daukogu, eta hone beharko ditu hoxe, ordu laurden, 20 minutu, labian gutxi gora dela. Eta listo daukagunean, atako du, oliba olio pixkat botako dio gainetik, eta jatera, agertzen muz daun. Esan dakoa. 15 minutu, behiratuko 15 minutu da ero ze moduz dagoen, eta bestela, beste 5 minutu sartu eta listo. Hamburguesak aipatu ditugu lehen, eta ingo duguna da nik, beste egiten daukagun bitartean, labian, hamburguesa osasungarri bat. Hortarako, eta gaina aukera ematen diguna, pentsa, bezperan dilistatzu janditugula, garbitu dilistak, uretatik pasa, eta hemen dauzkagu dilista egosiak. Honek ez daukate zer, urakin egosita daude, ingo duguna dilista eta onjo hamburguesa bat, oso erresa. Zua jarriko hemen dauzkat barrengorri batzuk, portobelo erakoak, baina txuriakin igual inaldu. Olio txorrota botako du. Eta ingo dituguna da, pixkat, salteatu barrengorri hauek, gero onjo batzu dauzkator izoztuta, animatzatzea labanekin. Hauek 3 lausatita moztuta niko da, ero txikitu inbarritu, birrit ningo ditut. Hola, honena da, oinarri bat hartu, eta ero 2 pusketara moztu. Salteatuko ditu, gero onjo batzu botako izkiot, dilistakin, eta hemen erromero pixka daukat, erromeroarekin
Nahaztu, girrindu dena eta horrekin ingo du ore bat. Ore horrekin, gero ingo ditu hamburguesak, eta gero hamburguesa izartzeko, betiko, letxua, guke kasu honetan errukula sartuko dugu, tipula, tomatea, nahi duguna, Kozinatu etxian itezu, bueno, ita zuritan eman, lo eta Sevillan da zabeten ez zaudete, holako erremendimenduko lako zentro batean. Hori da, ni urteko eguneko 80 egunak, zeltro Andorren dimendu baten pasatitut, eta bertan, dena emate izute. Dana emate gute, jangela dauzkagau eta bufet libriak dira, eta han... Gaizki hoitzen ari zara, oso gaizki, dana egin da emate izutela. Egia esan urte oso hotel baten bizi naiz. Eta, claro, eta lota hotelian, baita? Bai, bertan, bai. Bertan? Bai, oso ondo. Oso ondo, instalazio ona dira, eta... Osa, esnatu, eta gero bueltan oia inda. Bai. Hori baita? Arropa garrituta. Eta Sumaia bueltatzen zaenen, etxian zesate izute. Bueno, etxian ja lagunden dira. Bai, aprobetxatzeko trasure. Zema denpora da marzola, ini? Ni Sumaitik 16 urte ditula... Bai, amazua. Bai. Eta bain dauzkezu? Bai. Bain zema dauzkezu, bota? Baina 26. 10 urte Sumaitik kanpoa. Bai. Eta noiz bueltatzen zara, holan, bauzkaz, oporrak ero bauzkaz holan, oporrak. Oporrak, udaran. Udaran, abuztu bukearan munduko txapelketa pasatakoan. Bai. Ze beti izaten da... Hori da. Piraguismoan munduko txapelketak urtero daude, abuztuan, urte olimpikoetan kenduta, bidez aurrek urtean ez zian egon. Claro. Guain 3 urte jarraian munduko txapelketa izango dugu abuztuan. 2017an, 2018an, 2019an munduko txapelketak, eta gero 2020an joko olimpikoak. Orduan, gure oparrak dira, munduko txapelketa bukatutakoan, hor hilabete bat izaten du. Hilabete. Eta hilabete hortan, Iñigo Peña gelditzen da, o piraua ikusten du? Gelditzea komeni zait. Egia esan... Buruan dako gaina, asko, bai, eta ez dakit, nire momenturik honenak, udaran ezer ez deten izan dio. Urte batzotan esan, udako oporretan ere bai bizka entrenatzen jarraituko dut, ez dakiz, eta gero demoraldi hasi naiz, eta naiz ondo errekuperatu horreko urteko demoraldi. Dinek auta, eta egia esan, konturatu nahi ja esperientziakin, horrena dara, irabete hortan, ezer rezi. 5 kilo hartu, orkutza bere honea bueltatu, eta gero berriro... Izango denbora kentzeko, gero berrenengo bi iruia gondo sufritituzu, baina gero nire denboraldi honenak ales izan dira. Aurre denboraldian, fizikoki gaizkien hona izenian, gero bizkanaka forman jartzeko naiz, eta gero denboraldi honenak ales izan dira. Eta beste kiroldik ero lan ez duzuetan, nolan oporretan zeudenean? Bizikletan, igeri, Egia esan ez, oporretan honen oporretan. Urtean zehar, gero adidez nahi eskiatzeare bai asko gustatzen zait, igeriketare bai egiten dut, korrek ibiltzen naiz, kirola egitea asko gustatzen zait. Baina urtean zehar, nire kirolaekin komplementario dian kirolak, da ondo tortzezkidan kirolak. Udaran oporretan hori munduko txapelketa da orduan zer ez ditu. Ondartzera juten naiz, da egun guztian... Egon. Claro, azkenean zuek egunero zenbat orde entrenatzen duzu. Zure egun normal bat, nola da, zer urtean entrenatzen zara? Ni egunero 8 horren gutxitan entrenatzen naiz. Eta... 50 minutu korrek egiten dut. Hori egunero? Osaldu bai. Gero osaltzen dugu, eta gero ja uretara sartzen gea... Deskansatzen dugu osaldostian, eta gero amarterek inguruan uretara sartzen da piragako saio bat ditea. Ordu terdiko saio bat, ia 2 orduko saio bat. Gero bazkaltzen dugu, bazkalostian siesta, eta 3 eta 4 berriz uretara. Beste saio bat ditzen dugu uretan, ordu bat eta 20 minutukoa da hola. Gero eskansatzen dugu, eta 5 6 pesa saio bat gimnasioan beste ordu bete eta 4 bateko. Karo ja, nahikoa, Nahikoa, bai. Eskantzatu. Ze ikasten ari zara baita? Bai, zuzenbide ikasten ari naiz. Baina, egizan poliki nijoa, adibidez aurreko urtean urte olimpikoa zan, eta bi asignatura bakarrikatea esan nintun. Aurrenengo semestrean bat, eta garren semestrean beste bat. Baina, urte posolimpikoa da, eta egizan oso ondo, ze aurrenengo semestrean danak aprobatu ditut, eta bigarren semestrean beste 3 asignaturen bilan nijoa, eta, berria bultzatxo honekin, ja maitzen duten, eta gerorako, kirola azkenean zuen bizia, noiz arte,
Zenbat urte... Bueno, bai emateu, gero eta gehiago luzatzen da, nik taldeki da askat, 34 urtekin dagoen forman daudela, oza, goi maian daudela, baina, bueno, nik ez da, ni momentuz beste ziklo bat, 29 urtekin iritsiko naiz Tokiora. Adinona, eta hortik aurrera ez dut ikuste, momentuz nik uste beste 4 urtekin nahiko izango da. Bueno, barrengorriak eta onjoa pixka salteatu ditugu, eta oin, zeu saia daukagun hemen, Dilista bota izkegu, eta erromero eskaia nahi duzuena bota, Ona nautza pixkat. Honi, irekin aldi bat emango dio hemen, gozatu ingo dutena. Eta hau izango da, horia guk ingo duna da, oin. Birrindu ingo dugu ondo txikitu, eta gero izango dana da, ostutzen utzi beharra, hau bai dala, komeni da, gauian afaltzeko nahi badu, eguerdian hau egitea. Zegero ondo ostuta egon behar da. 2 ordu gutxienez oskaioan egon behar da, zegero bestela lantzeko saia, apurtu ingo zaizkigun denak, eta gero lantzeko orduan ikusten badu oso biguna hola, irina pixkat integrala ero pixkat gehitu aldiogu, eta nahiko, Baina, bai komeni da, gaz pixkat, probatu ingo gatz ez zemuz daben. Bai komeni da ondo hotza egotia, bestela. Eta, bueno, gut dilistak inin dugu moduan, hau, txitxirioekin, garbantzuekin ere, goxua, Neiko ondo. Burdina entate bai oso ona. Burnia. Baina gero, horre esaten da, beti fama izan dute dilistak eta espinakak eta aukatela, baina badaude jaki batzuk askoz gehiago. Eta baina dilistetatik gero absorbitziar ez omen da erresa. Ez da erresa, eta badaude bere daukate fama, eta, bueno, ona die, azkenean jan beharria. Zumaia bueltatzen zanean, zer egoten zate esiatzen jateko. Badago zerbait jolan Zumaian aurkitzen zune bakarrik, o etxian. Batez ere haman gindako edozein plater, esan haman janari asko faltan botatzen da, ze lehen esan dizutun bezala, egia zen egun gauta egun jankeletan bazkaltzen dugu, egundaka kirorentzat egindako zer zaudete zuen bakarrik, zer zaudete zer dago, kirol olimpikoko jentea da gehien bat, ero... Bai, kirol olimpikoko jentea, adibidez Markel Alberdik egin bai, izan genduen hemen, bai. 3 urte batean ginenan Blumen, eta, kirolari ezberdin pila daude, 300 piko kirolari geha, eta azkenean notatzen da, janari hona dagoela, baina mimo hori falta saiola askoentzako indako janari badala, eta gero etxea izte zanean, zure ama egindako zein plater, tortilla patata edo zer gauza, beste... Janari osasuntxuak eta jate ituzuela, baina ez da berdina azkenean hori. Zu esan da, ez da eun lagunentzako kozinatu behar da, ero bakarrik seientzako. Aldea dago. Bueno, nik hau txikitu, eta gero ja nik uste du gure opila, labian daukaguna, ja usaia hemendi badaukagu, egin egongo dala. Orduan, izango da, oskaioan sartuko du hau, eta bestia probatzea, zeilean egositu da nago. Gaur, bazkaldu gabe, usaiak egiten du, irekitzen dizkigu dan hemen. Aman izena nola? Idoia. Idoia, egurra etxea etortzen denen, da hoiak eta ondo iteko, eta etxeko lanak eta jarri, Nik, honen gaineku ganu nuntzi dut. Nire kontrolatuta hemen nuntzi dut. Esaten honik, Eulen batean, berri esatik izuet, erakutziko izuet hemen azpian zer daukagun, Oindik, konfiantza gehi ez dauket. Bale, hau, birrindu. Ondo birrinduko du, eta geratuko zaigu olako masa lodi bat. Eta hau, oskaioan sartzen dugunean, gero ja lantzeko eta errexe gongo da. Orduan... A ver... Jazta. Ikuste zuen? Hau... Hemen, ja ikusten da hor dilista, barrengorriak eta naste hau. Oin. Ningo guna da, atera, oskaioan sartuko dugu, eta esan dakoa. Aurrena, gure opila probatuko du. Eta opila da gero, jungo gara, hamburguesa ikera. Gure hamburguesa hona, ez? Beste amerikano horiek egiten duten hamburguesa antzeko hori. Venga, intxar. Bueno. Hau. A ver, hemen zen erretzen. Txura erra, Txura erra daka. Mira, pixkat hasi zaigu. Hani uste dut.
Honi oin. Olio, txorrota hon bat. Beldurra da, Olio, ona da. Olio utziko izute, Bai, uste gute, bai. Bueno. Piper beltza pixka botako diot. Eta ingo gana da, pixka, gainetik jarri behar dionez, salatxo bat. Zahardo da, iparraldeko, zahardo ez, ospina. Eta hobekin hasten dana, eskukin. Orduan, a ver, kosa eskukin. Bai. Hau nondik geltzen da. Olera, atara behar nuen. Eur gainean, hobeto moztuko nuela, hemen. Bandeja txikitzen badut, ni dakida matek akatuko nau. Horratzean ere zeikia da ona, garbitzen ibile dana, horrek akatuko nau. Bai, ez, behira dago, ez, ona behira dago. Disimulatu pixkat. Este markatu. Ba, perrol nire. Pixka markatu, gutxi. Ne kulpa. Eta bain. Eta badao, gure aurreneko errezeta, bigarrena baino lehenao, Italia aldera jongo gara, labana, sarraska eta oporroti merda. Baina, zur uste izute aurrena. Ba espadere. Beru hongo da, kontuz. Bai. Zai izango hemen aurrena, erre batzuk errega izan gara. Bai, ez? Bai. Mundu mailan zeintzu di, hobenak, zuen kirolean, potente, hola, no? Alemanak. Alemanak? Bai, alemanak dira. Bai, Alemanak eta hungaruak. Hungrian adibidez, Ai, deporte nazionala da, kirol nazionala da piragüismoa. Eta, domine pila atatzen dituzte, azken pinean jende pila batek praktikatzen du. Eta oso nahi. Preparatu aldetik ondo dago? Eitxon. Atz puntu bat, apazia. Putzen, ja? Nik, agua oitua daukat. Ona, Honi urdai astu. Oso ona. Eta bota estero, jan, lasai. Hau, motu gogo jo. Bai, oso osua, Bai. Eta masa geratzen da, kuruskari geratzen da. Eta barazkilekin, hau, edozein kirolari, eta, bueno, kirolari ero ez. Miren, baukazu errezeta bat. Apuntatu, behitzen egongo data. Hau normalen eskuken garen da, horan. Opil kataluniarra, torta katalanako berduritas. Hola, nerxea bada, opil kataluniarra barazkiekin. Etxian egiteko modukoa, eta gainean nahi duzuen barazkia bada. Bilurra. Oin, hamburguesa jana.